Bai, abiatu dira. Badoa. Hasi da bigarren txanda. Hortxe, hasiera honetan Pedreña, Kaiku eta Zarautz parean segundo bat galduta Urdaibai. 20. segundua bete da, baliozkoa da irteera. Eta Pedreña gaur onentsuenekin dator. Angel Gomez Bediak ez ditu aldaketa gehiegi ere egiten egun batetik bestera. Eta aste honetan Kantabriako txapelketa izan zuten, Astillero izan zenen irabazle, gero Castro eta Pedreña atzetik Leia gogorrean. Hirurak izango dira, Kantabriako ordezkariak datorren asteburuan Galizian izango den Espainiako txapelketan. Eta ikusten duzue gure katamaranak eskainitako irudi horretan nolako korajea duen zeruak, iluna, beltza. Baina, ea estropada txukun xamar bukatzeko moduan garen. Urdaibai orain buruan eta 2 segundora beste 3 ontziak. Eta esan dizuegu, Kantabriarrei dagokienez, lehen kaletik ditugun Pedreñakoen ontzian oizko gizonak ditugula. Patroi lanetan Borja Gomez, hankekoak Carriles eta Carlos Rodríguez. Bigarren kaletik Zarauztarrak ditugu, eta Zarauztarren artean gaur patroi bezala Gorka Aranberri, eta atzo Euskadiko txapelketan parte hartu gabe, pixka bat freskoago, Zarauztarrak gaurko lehiari begira eta garrastazu eta osanbela, bi gizon min harturik dituzte, azken estropadetan parte hartu ezinik Zarauztarrek. Buruan Urdaibai, segundo batera Zarautz, 2 segundora Pedreña eta Kaiku. Kaiku katzo, balentri ikaragarria egin zuen, Hondarribiko uretan, zuzenean ikusi zenuten Euskal Telebistaren bidez, Euskal Herriko txapelketa irabazi zuten, eta berriz ere, ligak dituen mugekin, etxeko 7 gizon behar direla badakizue, gaur aldaketak nahita nahi ez egin behar izan ditu Jose Luis Kortak, baina jende freskoarez hartu du, atzo aritu etzena, Llorente, Arranz, Aguria Guerra, Crespo, Alvarez bera, eta aldaketa batzuk bai, patroi lanetan Asier Zurinaga. Zarautz eta Urdaibai buruan 2 segundora Pedreña eta Kaiku. Eta Urdaibain ere aldaketarik aipagarriena. Borja Iadero dugula gaur istriborretik hankeko lanetan, patroi lanetan Lur Uribarren gaztea, eta zerbaiten bila Iker Zabala. Zarautz eta Urdaibai estropada buru horretan, Kaiku 2 segundora, Pedreña 2 segundora baita ere, eta estropada hasi aurretik Gorka Aranberrirekin hitz egin dugu, Zarauztarren patroiarekin, eta bere hitzak ere eskaini nahi dizkizuegu orain une batez. Hemen recuerdo polita eskau, hemen irabazi ginen gure bandera bakarra baingoz, eta guztoko badeuleku hau, herritik angertu, jendiare etortzaigu, eta estropa txukun bat atatzaigu norten bai. Estropaderemu berezia da, asko eskatzen duen horietariko ez? Bai, honek txukun juti eta eskatzen du, teknika, fiziko baino teknika gehiago da, gaur txasu odon bezala, hendikan gehiago. Eta goguakin gaude txasuan nola hiliko gean, eta guztua gabitza, eta ze atatzen egun. Bueno, atzo etzen duten lehiaketarik izan, Euskadiko txapelketan etzineten izan, horrek gaur behintzat beste tentsio puntu bat ekarriko dioko berrilari, ez? Aste hautsetik aste horrek. Bai, burua fresko da gau, entrenamenduak eta ere nahiko suabiak eta izaten nahi dira, eta fresko gaude, eta ez dakit. Atzore, hauek, kanperonatuan izan zian ekipo ekitezun beruak egin da, nik uste igerriko dula pixkat, eta bigarren beste estropa bengoa, eta aprobetxatze duen hori, beste taldeak flojo bengo iala, espero dut, Den aprobetxatu beharra dago, eta horretan ari dira orain Zarauztarrak. Urdaibai eta Kaiku segundo batera, Pedreña 2 segundora, gorabera batzuk bai txanda honetan. Urdaibai atzetik hasi da, gero buru hartu du, gero utzi, berriro errekuperatu, ikusten da zailtasunak badituzte lanerako. Lehenengo luzea, oraindik indarrak fresko dauzkate denak, eta hor ikusten da, eta talde txanda honetan, eta gehiago parekotasuna, Urdaibai, Zarautz Urdaibai, Kaikure bertan dago, Pedreña xertxo bat lehenengo kale horretatik galtzen ari da, baina nik uste dute Zarautz erakusten ari dela, non dagoen, hor Gorka Aranberrik esatezun, eta orain 2 urte, bigarren txandatik irabaztea lortu zuten bandera hau Zarauztarrak, eta Pedreñako estropadan lehia estu ibilita Zarautzek Urdaibairi esatekorako aurre hartu zion. Erne, maniobran, hortxe ditugu. Haizea indar hartzen ari da,
kontuz horrekin. Urdaibai buruan, 4:40, Tiranek aurretik 4:43 markatu du, Tiranek denbora hobeagoa hor, baina baldintza ezberdinak dira orain eta baldintza gogorragoak zalantzarik gabe. Eta oraindik okerrera egin dezake, Baserri, okerrera. Bai, nik uste dute horrela datorrela, okerrerako itxurakin eta lehenengo txandakoak baldintza hobeagoakin lan egitea egokitu zaiote, bigarrengoak nik uste dute hirugarrengoa baino hobexiago, eta lehen aipatuko bezala orain 2 urte bigarren txandakoak bandera irabaztea lortu balin bazun, erne gaurko honetan beste horrelako bat gertatu daiteketa, ez? Eta sufrituko dute nola gainera oraintxe, hementxe ekaitza justu estropada eremuaren pare-parean, eta galtzak bete lan izango dituzte arraunlari eta patroi guztiek, Bai, gehien bat patroian lan izango da eta dudarik gabe hemen aurrekoak baborretik arrauna ekarri beharko du derrigorreaz eta kanporako luzean estriborretik, haize bolada aska bate badago, iluntzen ari du eta eguraldia beltzatzen. Itxasoko estropada eta eguraldi kaskarrarekin, hemen Zumaiako 24. ikurrina jokoan. Urdaibai buruan 6 segundora Zarautz eta Kaiku 9 segundora Pedreña, eta oraindik bigarren luzean ditugu arraunariak Baserri. Argi dagoena da, lehen txandakoentzat gaurko denborak eta puntoak behar bada urte osoko, uda osoko onenak izango direla. Bai, eta izan daiteke arriskutsua, nik uste dute Urdaibaik orain egiten ari den lanak mantentzen badu, agian denboraldiko lehenengo bandere irabazteko aukera izan dezake, ez? Ea ze gertatzen den, gure tramankulu guztiak ere bustitzen ari dira, zaparra da galanta eta haizea bereak eta bi egiten, eta zailtasun handiak arraunlarientzat, baina horrelakoetan frogatu behar da bakoitzaren gaitasuna. Urdaibai 5 segundo, Zarautzi 8 segundora Kaiku 11 Pedreña, eta gure tresneria alde neurrian pixka bat babesten ere ari gara, egia zen asuntua, nahiko beltza dagoelako. Bai, baldintza txarrak dena entzako. Baina tira, egun moldatuko gara, erresagoa da gure lan arraunlariena baino, eta estropadaren buruan Urdaibai, 5 segundora Zarautz, Kaiku 7 eta 9 segundora Pedreña, eta gu ez gaude eroso, pentsa ezazue, Baserrik ongi daki berak horrelako eguraldiarekin estropada asko egin dituelako, nola izango diren une honetan lanean ditugun arraunlariak. Bai, arraunlariak, epaileak, nik uste dute denak, ikuslegoa denarentzako oso baldintza txarretan, Egin izan ditugu estropadak baldintza txarretan, adibidez Ondarrabiko ura gogoruan daukagu, baino haure alatxukua da, Oain momentu honetan izugarrizko ekaitza sartzen ari da, eta hemen nahiko lanak barruko eta kanpokoak, Lasai, Baserri. Eustea da, momentuz arduradunek ez dute estropada geldituko, estropada aurrera doa, eta tramankuloei eutxi buruan Urdaibai, 6 segundora Zarautz, 8 Kaiku, 10 Pedreña. Nahiko alan, ea balizak eta bere horretan mantentzen diren, gure monitoretako seinaleak ere joan dira, baina tira, aurrera eta aurrera, benetan itxura kaskarra du honek, eta ea lehiaketa batzordeak zer erabakitzen duen. Badatoz, poliki, eta bai, Urdaibai mantendu, hitz egiten ari dira ligako arduradunak, epaileek diote gelditu egingo dutela estropada. Epaileek diote gelditu egingo dutela estropada, egia ezan oso baldintza txarretan dago dana, epaileak momentuz hementxe ditugu aldamenean, mutilak lanean, eta estropadaren buruan Urdaibai, bigarren postuan Zarauztarren enbata, eta arraunlariek ez dute oraindik abisurik hartu, erne, palizarekin trabatuta joan dira, laugarren kaletik Urdaibaikoak buia eraman dute aurretik,
Eta arraunlariek ez dakite oraindik estropada geldituta dagoela, orain bai, bandera astintzen ari da itsasoko epailea, eta estropada gelditu egingo dute, agindu hori ematen ari dira, baina momentu